Bueno, aurten guan emakumearen inguruan hartu, aukeratu dugun gaia amatasuna izan da. Amatasuna, bueno, eztabaida ugari sortu du, bueno, sortu du beti, eta pixka eta hartu nahi izan dugu, ba, gai horren inguruan. Hasiko gea, martxoak bost, atxaldeko zeiterritan, Atxulondo Kulturetxean, izango dugu Eskolastikako Bilboko ba, bueno, ba, kritiko literarioak etorriko zaizkigu, eta horiekin batea, debate txiki bat antolatu dugu. Hor, ba, bueno, beraiek amei zuzendutako kafe tertuliak dazkate Bilbon, eta pixkat oinarritzat baztango trilogia hartuta, ba, bueno, ba, zerk egiten gaitu nama, zer nahi dugu gure seme alabentzat, zer da baldintzarik gabeko amodioa, nola gainditu amatasuna familian oinarritutako mundu batean eta kontsumora bideratutako mundu horretan. Beste tailer bat antolatu nahi izan dugu baita gai honi helduta, datorren astean hasiko da, martxoak 11, 18 eta 25 izango da, sortzen elkarteko kideak etorriko zaizkigu. Tailerraren izena, ez dut nire ama bezalakoa izan nahi, ala bai, da, eta bueno, ba, generazio desberdinek ba, amatasunan gaia nola bizi duten aztertuko dugu. Tailerrak goizeko 10:00 izango dira, 10:00-12:00, asteazkenetan esan bezala, eta Atxulondo Kulturetxean izango dira. Eta hori pixka eta hausnarketan inguruan antolatu nahi izan duguna, errebindikaziorako ere tarte hartu dugu, eta martxoak 6an 7:00 kontzentrazioa deitu dugu. Eta pixkat, emakumean eguna ospatzeko beare, ba, urtero antolatzen dugu, irtera antolatu dugu. Aurtengoan martxoaren 7an izango da, larun bata, Balentziaga Museoa ikustea jongo gea, goizen, Getarira, eta gero bazkaria Zarautzen izango da. Esan momentu 67 emakume apuntatu diela, oraindik 80 arte tartea badaukagula, eta ba, zizurkildar emakume guztiak animatu izen ematea eskursio honetan, ba, oso giro politia sortzen delako, ba, adin tarte desberdinetako emakumeak biltzea, eta bueno, ba, askontzako urteko beraien eguna izaten da.